Elizan buru zaran jaiozen mila sortzieun eta hogeita sortzian. Saran bertan egin zituen lehen ikasketak. Hogeita bat urte bete zituen arte, larresoroko apaiztegian aritu zen ikasten. Apaiztegian ikasitakoak asko lagundu zion. Gainera, han ezagutu zituen, gero bere bizitzan hain adiskide minak izango zituen lagun batzuk denen artean lagunena grazien adema izan zen. Euskal letretan zaldubi izenaz ezagutzen dena. Zaldubi bera ere hainbat olerkiren egile dugu. Bere poesiak oso landuak dira, behin eta berriro berridatziak, kantatzeko eginak dira. Agur eta ohore Euskal Herriari. Lapurdi, Basenafar, ziberu gainari. Bizkain, Nafar, Gipuzku eta Arabari. Zazpiak bat besarka, lot bitez elkarri. Elizan buruk ikasketak amaitutzat eman eta apaiztegia utzita Frantziako armadan sartu zen mila sortzieun eta berrogeita bederatzean. Piskanaka piskanaka igoz, kapitain gradua lortu zuen. Mila sortzieun eta irurogeita amarrean Alemaniaren kontra gerran ibili zen. Gerra ura galdu egin zuten eta horren ondorioz armadaz aspertuta bere herrira etorri zen sarara alegia bake epaile kargua betetzera. Emeretzi mendeko Euskal olerkari nagusienetakoa izan zen. Hogei olerkitik gora idatzi zituen. Urte askotan, sara eta urruñako poesi lehiaketak irabazi zituen. labaieni irakurtzea aski da Elizanbururi zion miresmenaz ohartzeko. Horra zertzioen labaienek. A zer nolako bitxi eder eta erakustaldi bikaina edersalentzat. Elizanburu asmo eta jakinez, nagusi, izkeraren jabe, gaiez asebeterik, puska ederrenetarikoa, xe devre eskaintzen digu. Neurri eta doinu herrikoiz lorietan antzinako antzera lehenengo gaia aipatzen du. Besteek esan baitute, nik baino lehen anitza dituz dela anitz ikasten. Nik dakidan bezala guztiek arren jakin dezaten. Beraz, aipa dezagun Maria norden olerkari gisa hizkuntza garbia, argia eta ferekagarria erabiltzen du. Alferrikako kontuak eta errepikapenak alboratu egiten ditu eta nahi gabean simetrikotasuna lortzen du. Ea, jakin dezagun nolakoa zen Maria. Erle bat da Maria etxe barnean eta landan oro bat ari lanean, behar denean. Apaintzen da poliki behin astean, noiz igandean. Uztai beharrik ez du soinaren pean. Elizan bururen gaiak ugariak diren arren denetan erakusten du maixutasuna. Ona hemen erritmo ikaragarria daukan ahapaldi bat. Tan, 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 rapeta plan, eritxar naiz, hiltzekotan, sendo nintzan. Askiedan izan banu gabonetan, honetan, Jakobo, Jakobo, Askiedan gau honetan olerkiak ez ezik izlausko idazlanak ere egin zituen. Denen artean piarrez Adame eleberria da, dudari gabe aipagarriena.